Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri beste astebetez Harira saiora. Gaurkoa Arrasateri eskainiko diogu eta hauxe izango da herriz herri egiten ari garen Harira saioen artetik azkena. Askotariko kontuak izango ditugu hizpide, Arrasateko egunerokoan eragiten duten askotariko gaiak besteak beste, Iturripe berritzeko proiektua, Grupo San Juan auzunearen berrurbanizazioa edota zirkulazio ordenantza eta terrazetakoa. Zuek ikusentzuleek bidalitako galderei ere egingo diegulekua eta nola ez Zeneko Azurmendik herriko kaleetan jasotako ahotsak ere entzungo ditugu. Gaiak ugari izango ditugu, gonbidatuak bi ordea, izan ere gonbidapena udalean ordezkaritza duten alderdi guztiei igorri diegu, baina sozialistek ez etortzea erabaki dute eta Eba Buin elkarrekin Arrasateren bozeramailea udalbatzan eta udal gobernuko kidea gure artean egotekoa zen, baina gaixorik dago eta ezin izan da etorri. Hortaz, bi solaskiderekin arituko gara, Maider Morras, Arrasateko alkatea, kaixo ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Eta Ander Garai, EAJaren bozeramailea Arrasateko udalbatzan, ongi etorri, zuri ere. Kaixo, eskerrik asko. Balorazio bat eskatuko dizuet asteko eta behin, eta guztiei esan izan diedan moduan baita zuei ere, nahiko nuke gai zehatzetan sartu barik, balorazio orokor bat egitea agintaldiak orain arte emandakoaren gainean. Eta zurekin, hasiko gara, Maider. Bueno, guke agintaldian sartu ginen, ilusio handia sartu ginen, eta, bueno, 2 urte daramatzagu lanian buru belarri, egia da gobernu plana egin genuenien, otsailean bukatu gauela gobernu plana anbiziosua da, eta gauza asko dauka barruan, orduan azkenengo 2 urteetan buru belarri lanien egon gara, eta uste dugu ja oso emankorra izango dela egindako lana, ze datorren urtetik aurrera hasiko dira ikusten proiektu guztiak, eta martxan jarri behar ditugun, eta jarri ditugun ekimen guztiak, ezta? Eta, bueno, gure azkenean gure datua da, gure gobernu planeko 174a eginda dago, egiten ari gara, eta 2 urte pasatu dira, orduan hor oso pozik gauz. Eta, bueno, emankorra izaten ari dela, esango nuke, eta ilusio berdinakin jarraitzen dugu, gure zinegotziak esan dotzuten bezala buru belarri da lanian, ondion bebai, eta da langileak baita. Orduan hori izango nuke, hitza izango litzake emankorra izaten ari dela. Ander. Bueno, guk sensazioa daukogu, 2006 urtean sartu bigaren hontan, eta 2 urte eta erdi pasau dienean legealdia zezanetik, gazela 2003an egongo ginen moduan. Ez erregin ez bazan bezala ez. Herritar moduan sensazio hori daukot, eta EAJko bozeramaileen moduan bebai inertzia bat jarraitu da, aurreko legealdiko proiektuak amaituz, Santa Teresa izen alda, ero Altamira baitza izen alda, baina daukoten sensazioa bai da inertzia jarraitu dela, eta hori, 2003an egongo baginen moduan gazela ez. Hori zengo zen gure lehenengo balorazioa. Zer moduzkoa izan da, zer moduzkoa da udal gobernuaren eta oposizioaren arteko harremana? Gura duzuen hasi zaitezkete. Bueno, tensua momentu batzutan esan geikez, harremanak landu inbidiez, eta ez dienean nahiko lantzen kostau itzen da, baina bebai esan geike, badauzela hartu emanak, guk oposizio moduan proposamenak helarazten dotzagula gobernuari, eta, bueno, badauz momentu batzuk tensu hauak diesenak, eta beste momentu batzuk esan geike, emankorra hauak izen aldiezela. Batzatoz, Maider? Bueno, dator nik uste dut harremana ona dela. Eta horren erakusle da, azkenengo 2 aurrekontuetan, egin dituen aurrekontuetan, EAJak ezik beste guztiak akordioak hartu ditugula. Baina, bueno, EAJak egin ere bai hartzen ditugu egunerokotasunean akordioak, proiektu askotan ados gatoz, eta bat gatoz, proiektu askokin, eta tentzua dela, bai, izelik momentu batzutan, zaitik, harreman guztietan tentzio puntu bat egon behar da, ez? Hortik zerbait positiboa ataratzeko, baina nik esango neuke ona dela. Benetan ona, ze akordiotara heltzeko gaitasun handia daukagu. Eta agerian datuak dira. Tira, ia 82 milioi euroko aurrekontua onartu duzu, 2026erako inoizko handiena da. Saioan barrena joango gara bertan jasotako hainbat gairi buruz hizketan, eta amaieran ere egingo dugu aurrera begira jartzeko ariketa, baina herritar batek bidalitako galdera jarriko dute mahai gainean hasteko eta behin, izan ere aurrekontu horretan jasotako edo jaso ez den partida bati buruzari da galdezka. Lankidetza partidari buruzko galdera da eta horrela dio. Garapenerako lankidetza partidan ez
ez da igoerarik egin 2026 urterako. Dakizuen bezala, 7 urtez, 95.000 eurotan izozturik egon ondoren, Arrasateko udalak 15.000 euro igo zuen 2025ean. Eta jasone zinegotziak dio berak, hau esan zuen 2025 urteko aurrekontuak onartu zireneko plenoan hitzez hitz. Jakitun gara ez dela nahikoa, hau lehen urrats txikia besterik ez da, baina urrats txikia bezain esanguratsua. Udal gobernu honen jarrera, borondate eta konpromiso zintzoaren adierazgarria alegia. Beraz, hurrengo urteetan justizia sozialaren eta pertsonen ongizatearen izenean partida hauek egokitzen joango gara. Gure azken xedea 0,7ra gerturatzea joatea baita. Eta herritar honek dio, 2025ko igoerarekin portzentajea 0,2an kokatu zela, 0,7tik urrun, eta 2026ko igoerarik eguneratzerik ez egotera, portzentaje hori 0,1ra jaitsi bela, aurrekontuek gora egin dutelako. Horiek esan da, galdetzen du. Zeintzuk dira partida hori ez eguneratzea eta ez egokitzera bultzatu zaituzteten arrazoiak, eta zer esan nahi du konpromiso zintzoak? Bueno, egia da, 2026an ez dela aurre ikusten igoerarik, partida orokorrean, baina da arrazoi badauka. Eta da, ONG ezberdinei igo dutziogula hitzarmenean jasotako kantitateak. 2025 urtean hitzarmenak bai mundukidekin eta bai harremanekin hitzartu die, negoziatu die, mundukideri igo jako 15.000 eurotatik 20.000 eurotara, eta harremanei igo jako Mozambikeko proiektuan 6.500etik 6.500etik eta 14.000 euro ezbarkatu. Mozambikerako duplikatu egin dugu, 6.500 ziren lehen eta 14.000 dira orain. Hori ez da reflejatzen, eguneko portzentai horretan ez da reflejatzen, baina bai beraien hitzarmenean, Mozambikera doblia doia, diru doblia, eta euren jarduetarako 6.500etik 6.000ra. Eta hori harreman elkarteari, eta mundukideri 15.000etik 20.000ra. Hortaz aparte, 2025an konpromiso hartu gauen Aries Mendikastolarekin batera Saharako proiektu bat aurrera eramateko eta ordenagailuak eramateko, eta bertara bebai bideratu dira 6.000 euro. Orduan, egia da ez dela egon igoerarik, baina jasonek esaten duen konpromiso horretan jarraitzen dugu. Erabakia izan da, elkarteek nahi hau izan dauela, hitzarmen horreik hobetu, euren jarduerarako. Eta printzipioz, bada igoera esanguratxo bat, beraientzako, partidak bakitezbe, Mozambikekoa bikoiztia. Zein da zuen iritzi, Ander? Bueno, guk aurreko urtean eskatu gauen haunditzia gehiago, zan haunditu gehiago, geratu zan hasierako igoerarekin, baina ikusita jasone berak esan zauena plenuan, aleginduko gara, datorren urtean berrez igotzen. Ez da igo, guk eskatu dugu aurten baitxe igotzia, 0,35ra iristeko. 0,7tik urruti, baina gutxienez 0,35ra konpromiso bat haunditu dela Mozambikerako eta Maider, baina poltsa berdina da. Orduan, poltsa berdina izen da, batzutara haunditu bada, beste batzutara gutxiago iritsiko da. Poltsa ez dalako haunditu. Orduan, eskatzen zauena eta harremanek berak duela hilabete eskatu zauen publikoki prentxara, baiara guztiko udaletxietara mesedez haunditzeko. Guk konpromiso hori badaukogu eta guk eskatu dugu haunditzia partida hori, ez da haunditu eta pena sartzen dugu, uste dugu konpromiso horretara administrazio guztiak iritsi behar dira eta horretarako pausuak eman bidiela, eta kasu honetan bai haundituko zan Mozambikerako partida, baina beste nun baitetik endu bida, ze poltza berdina da. Diru kantidadia aurrek urtean eta aurten berdina da, eta aurrekontua 30 milioi handiagoa da. Bueno, guk esaten dutzut, azkenengo 7 urtetan ez da eserrigo, eta guk bai hartu dugu konpromiso hori eta egiten gabitz. Baina, importantia da esati, azkenengo 7 urtetan zuen gobernu batzen egon zaretenien ez dala igo sentimo gabez. Baina zuena izen da, portzentai bajuena repartiru dauen gobernua. 0,1 ez da egon historian inoiz arrasaten, aurten 0,1 bakarrik banatuko da. Historian ez da inoiz hori gertatu. Aurreko legealdian igo zan behin, aurtengo legealdian igo da behin, baina ez da konpromiso hori mantendu, ze aurten ez da igo. Egin dezagun aurrera, Iturripe berritzeko proiektutik abiatuko gara, horixe dain zuzen, hirigintza arloko proiektu nagusia. Kiroldegi berriaz gain, hiri parkea ere izango da, Maider, emaizki guztu proiektuaren gaineko zertzela da nagusienak.
Bueno, azken finean izango da legealdi honetako proiektu izarra, esaten dana. Azkenengo urtietan, azkenengo bi legealdietan egin beharreko lan bat zan, guk azkenean sartu ginenean aurre proiektua falta zan, eta lanian egon gara horretan. Proiektua da handia, edukiko ditu 12.000 metro karratuko kirol azpiegitura bat, baina guk bakarrik ez gauen hori gura, baizik eta gure gauen bebai ematia salto kualitatibo bat, eta parke bat sortzea erabaki dugu, eta errekia ataratzea, ez dalako bakarrik kirol azpiegituretan egiteko gai bat, baizik eta gure kirol herriaren proiektuari edo ekimenari jarraituz, garrantzitsua dalako bebai kanpo aldean eta aire librian kirola egiteko aukerak eukitzia. Orduan, ez dakit nahi dozun esatia zer gauza dela eman behar dituen barruan. Bai, gehiegi luzatu gabe, baina eskatuko nizuke pixka bat proiektua zer izango den azaltzea. Bueno, eukiko dau, alde batetik eukiko dau bi frontoi, bat izango da ausorako. Bueno, edauko gauza bat oso garrantzitsua, eta da ausorako elkargune bat izatea espero dugula. Bai parkia eta bai azpiegitura, kirol azpiegiturak. Eukiko ditu bi frontoi, eukiko ditu gimnasioak 650 metro, eukiko ditu 500 metro kontaktuzko kiroletarako, bi kantxa bata bestearen gainean, eta barneratuko ditu gaur egun hartzen dauen guztia, hau da, saski, eskubaloi, sartuko da hokei ekimen berri bezala, eta gero eukiko dituena da gimnasioak, eta dragoi gimnasia ritmikak bebai han entrenatuko du, Mondratek ero, Mondrateren aktibidadea bebai kiroldegitik musakolatik ara pasatuko da, eta astuten jatzeo zerbait jau, taberna bat eukiko dau, eta hori izango da azpiegitura. Gero eukiko dau, kirol klubentzat, gimnasio propio bat teknikoa, 18 aldagelekin, eta instalazioak oso modernuak. Hori azpiegitura, kirol azpiegiturari dagokionez. Pasatuko dira, esaten dututen bezala musakolan gaur egun egiten dien kirol asko pasatuko dira iturripen egitera. Eta horrek baldintzatuko dau musakolan etorkizunean egingo dan kirol mota. Horregatik garrantzitsua da ikustia ze eragin edukiko dauen iturripek musakolako aktibidadean. Eta gero ekarriko dau parke zabal bat, parke zabal horretan kirola egiteko aukera egingo da, eta izango da aisialdirako leku bat, eta gero ekarriko dauena bebai da, garrantzitsua dana guretzako, da errekaren erriberia zabaltzia. Eta hor, ausorako espazio berde bat egotia. Klimarekin arazoa daukagu, babes klimatikoa bermatuko dauen espazio bat izango da, logikoki autogestionatuta izango da ekologikoki, energetikoki eraikina, eta oso proiektu ambiziozua da, uste dut, eta legealdi honetan Gipuzkoan egingo dan garrantzitsuena. Eta zuek bat, zatoztean derre proiektuarekin, ez ordea, hori gauzatzeko 38 milioi euroko mailegu eskatzearekin. Ze arrisku ikusten diozue horri eta nola egitea planteatzen duzue? Bai, gu lehenengo esan bidugu Posigazela proiektuarekin. Posigaz, ze urtietako behar bat asetuko dauen proiektua dalako, eta Posigaz, EH Bilduk eta Podemosek iritzi aldatu dagoelako, Maider hori realitate bada, zuen apostua beste bat zan hasiera baten, aurreko legealdian prozesu parte hartzaile bat inzan definitzeko kirol azpiegituren mapa, eta prozesu parte hartzaile hortan herritarrek esan zaubien nahi zauela iturripetik hasi. Iturripe eginda gero musakolarekin jarraitzeko. Eta hasieran, eta esan behar dau, Podemos eta EH Bilduk ez zaubiele bere hitza eman hori aurrera eramango zaubienik. Eta kanpainan musakola zan, zentratzen zan. Orduan, Posigaz, aurre proiektu bat bazauen eta oin proiektu bat euki behagoela. Orduan, hori da lehenengo mesua, Posigazela horretarako. Orduan, proiektuarekin bat gatoz. Finantziazioarekin ez. Uste dugu beste finantzaketa bat mota bat dauela, 3 urtetan egin behar dan proiektu bada, 3 urtetan finantzatu aldan proiektu bat da, eta mailegua nahiko baxuagoa izan alda. Mailegua izan alda, 18 milioi eskatu beharrean, 16-17 milioi euro eskatzia. Orduan, proiektuarekin adosgaz, egiteko moduekin ez. Maider, arriskuan jar dezake mailegu horrek udalaren egonkortasun ekonomikoa, udalerriaren etorkizuna hipotekatu dezake nolabait esatearren? Ez. Eta bada posibilidade bat handerrek esaten dauena, ez da? Egitea 3 urtetan. Hori horrela itzen baldin badugu,
Mailekoa eskatu bida urte batetik bestera, urte bakoitzien bat. Ze gertatzen da, guk nahi ditugun beste proiektu pilo bat, gelditzen diela egin gabe. Eta horrek gure herriaren erritmoa asko geldiarazten dauela. Hau da, plan ekonomiko hau, adostuta dago Gipuzkoako Aldundiarekin, eta bi modu da hau egiteko. Baina, erabalditzen baldin badugu EAJaren eredua, udala goikoko obra, gehi bai pasa, Gorostizako igogailua, San Juanen berri urbanizazioa, gizarte zerbitzuen obra eta La Mercezen erosketa ezin dugu egin datorren urtean. Hau planteatuta Gipuzkoako Aldundiari, Gipuzkoako Aldundiak esaten digu, hori guztioi itxera baldin bazoiez, badau aukera bat egiteko. Eta da, modu hau. Eta gu horretara goiaz. Ikusiko dugu ze kredito erosten dugun. Ikusiko dugu, zetik lehenik eta behin, lizitazio aurten beda horria, eta lehenengo konstruktorak esango daue, zenbat eskaintzen dauen, zenbatien eskaintzen dauen, obra hori egitea. Papelien bai aguantetan da, zuk esaten duzuna, baina gero Aldundiak oso argi esan zigun zure eredua, zuen eredua. Ez dala posible guk nahi dugunerako. Orduan, zuen eredua hartzen baldin badugu, 5-6 proiektu horrek ezin ditugu egin. Eta guk gure herria nahi dugu aktibo. Osea, guk 2 urtetan egin dugu Iturripeko proiektua, gero ikusita Musakolara sartuko garela, ikusitza ze erabilpen daukon Iturripek, baina bixen bitxartien gauzak inbidie. Bai, pasa ezin dugu euki dugun bezala. 2022an apurtu zen, eta 2023ko aurrekontuetan sartu bezan obra hori, eta apurtuta daukagu, eta kanpotik atarata daukagu, eta gertatu leike berriro ere apurtzia. Derrigorrezkoa egitea. Derrigorrezkoa. 2 milioi terdi aurrekontua. La Merced erosi nahi dugu? Bai. EAJaren ereduarekin ezin da erosi datorren urtean, itxoinin bio. Orduan, horrek itxen dauena da, geldiarazi. Gure ritmoa geldiarazi, eta herriaren ritmoa geldiarazi, eta planak atzeratu. Eta gu hortarako ez gauz pres. Ze posible da, eta gainera daukagu Aldundiaren oneritzia, eta segurazki bebai banketxeena, eta horrein oneritzia eukitzen baldin badau da, egin aldala, eta arrasatek aukera dauko, eta dauko osasun ekonomikoa nahikoa, horretara joateko, eta beste gauzatxo bat gureko neuke esan. Ez da bakarrik gure kontu hartzailearen apostua horrela egitea, teknikoki. Osea, da, Aldundiarena berriz esaten dut, 2 aldiz egon gara bilduta beraiekin, eta baita gure zinegotziarena, astu barik, berabe kontu hartzailea dela. Bueno, a ber, bat, Aldundiaren egingarria danez, Aldundiak beste berzino badaka, eta, desde luego, hori ez dutzu trasladatu. Orduan, eukitzen badozu frogak, frogatu inbikozu. Zu frogatu inbikozu hori horrela dela. Interventoriak frogauzozu. Zuk esan dozu, Aldundiak esan zauela... Interventoriak esan zotzun, argi eta garbi egon ginela bilera baten. Eskertuko notzun, izten badoztazu nire argumentari izan ematen, errespeta dututelako zure turnua. Aldundiak hori ez dau esan. Aldundiak, lehengo gauza, ez dauelako aurrekontuen gainean legea betetzen bada, ez daukolako potestaderik, udala daukolako, bat. Bigarrena, egin aldiez beste proiektu guztiak, egin aldiez bierdana da plan ekonomiko finantziero bat. Eta bilduk, ez dauko. Ez que arazua da, egon zaretela 2 urte eta erdi, ezer egin gabe, plan finantzierorik egin gabe, porque, claro, legealdi hasieran basekitzuen hau egin behar zala. Ze zuen gobernu programan, sartuta zauen. Orduan, zertara egon da begira udal gobernua eta ez da aurreratu guzti hauek egiteko horretara. Orduan, gure proiektuarekin egin daike, inbidana da ondo banatu. Por supuesto, Gorostiza itxiaren alde gazela, udala goikoa, Grupo San Juan, guk bultzatu ditugu proiektu hauek bai. Orduan, ez esan, ezingo dielain, bai, klaro, aldielain. Badakitu zer gertatzen den? Ezingo delain Musakola, ezingo delain Amai Antzokia, hori, zuen proposamenarekin. Ezin delain, eta argi geratzen da. Aste honetan Amai Antzokiko proiektua bertan bera geratu bidalako. Orduan, garbi geratzen da, ezin dela beste proiektu batzuk aurrera eraman urrengo urtietan, eta argi geratzen da, hipotekatu ingo dauela. Guk hasieratik esan dugu apostatzen gauela, Iturripegatik, hasieratik. Eta hori aurrera eramateko, beste modu badau, askoz ere aprobetxagarri zagoa. Bueno, hipotekatu behar garela argi dau, eta zure bai oso argi esan zenuten azkenengo legealdian, zorpetzela goiezela. Aldundiarekin interlokutoria dauko udal gobernuak. Eta esaten dugunean euren oneritzia daukagula, nik ez dukot hori zergatik frogatu behar, zetik efektibamente gure interventoria bilera horretan zauen, eta 8 pertsona gauzen bilera berdinean, eta beraiek ez inguzkoen Excel baten nola egin behar genuen plan hau. Orduan, beldurraren mezu horiek eta erdiegien
balorazio horretan ez sartu behar. Amaiantzokia ez dela egin behar, ez dakit nondik atara dozun, ze proiektua bukatzear dago, eta geldi gabitzela, ustot ez dela egia, baina hori frogatuko da hemendik eta frogatzen ari da. Aldundiarena frogatzen ari da. Frogatu beharko duzue dokumentu ofizial bat edukiko duzue. Ez que nik ez dut behar dokumentu ofizialik. Nik ez dut behar dokumentu ofizialik gure herriari esateko Aldundiaren onespena daukagula, eta hori horrela ez bada, prebarikatzen ibiliko nintzake. Prebarikatzen egon nintzen gezurretan, eta ni ez nabil gezurretan handar. Eta oso argi esaten dutzut, nik nire herrixakin zintzuanaz, ni eta nire gobernu guztia. Eta joan garenien Aldundira, onespena munduzkoa proiektua egiteko modu ekonomiko honetan, eta modu ekonomiko hau da oso segurua. Eta hori bakarrik esan nahike. Nik ez daukot, esan biherrik, egia dan edo ez esaten zabiz, nik gezurretan nabilela, eta frogaren karga hori zu daukatzu, frogatu zu nina gezurretan ari nazela. Zuk esan duzu amaitzeko Aldundiak, gu bai daukogu interlokuzioa, autetxia garen enean euki geikelako, eta trasaduzku hori ez dotzuela esan. Aurrera egin behar dugu. Guk ez dugu herritarrek gezurrak esaten, gu zintzua gara eta egia esaten dugu, EAJak beti egia esaten du. Eneko Azurmendirekin egin behar dugu bat, izan ere Arrasateko berri emailea herriko kaleetan ibili da, gai honi buruz galdetu die, hasteko eta behin herritarrei, beraz, Eneko, gura duzuenean, kaixo. Kaixo Goiatz, kaixo Maikideok, gu kalera urten gara, Arrasateko hainbat gairi buruz herritarrei galdeketara, eta lehenengoa hain zuzen be, Iturripe berrixa da, Arrasateko gai potoluena gaur egun. Zela ikusten daue herritarrek proiektu hau? Bueno, onbino gotu itxemaran baldin bara ondoen gero gola pentsetan dut, eta onerako baldin bara, ondo hartu bik hau. Konponduta, ordeina gauza batu dauzia zatar zamar da, barriztauta iagotu Todo lo que sea hacer cosas nuevas y que quede mejor. Gauza berriak egin eta dagoena hobetzea den guztia ondo etorria da. Edozelan ere, berritzeko behar handiago ikusten diot Musakolako kiroldegiari. Honezkero 45 urte izango ditu eta. Aurreko batean, Ilobaren Saskibalo partidua ikustera joan ginen eta sekulako zuen azkenik, taberna bat ere faltan sumatzen dut kiroldegian. Gutxi ezagutzen dut. Urte asko dira handik ez naizela pasatzen, baina hobetzen den guztia ondo dago. Beharrezkoa ikustez, kiroldegia bastante urruti do unibertsitateen ingurutikan, da hemen ikasle bezala ondo etortzea, bastante juten area eta bastante garrantzitsua ikusten dut. Musakolako bastante ibiltzen ditut, da hemen Iturripea kantxa, Saskibaloien ibiltzen ez, da gutxitan etorri zen ez. Eta, egia esan hango kantxak pixkat gaizki daude eta ondo etorriko zen berrikuntza bat. Hemen guape bai? Bai, hemen guape bai. Proiektu interesgarra iruditzen zait, eta kirol instalazioak hobetzeko balioko du. Nire esku balego, aurrera egingo nuke horrekin. Entzun ditugu hainbat iritzi, Ander, Maider, ez dakit, horien gainean ezer komentatu nahi duzuen, bestela badugulako, gaiari buruz herritar batek bidalitako galdera. Ezer esan nahi? Argi dau, herritarrek bebai honesten dauiela, prozesu partatzailean guk jarri gauenian martxan EAJtik argi ikusten zan, honetxi zauela herritarrek. Esan duten moduan, pena bat izan zan prozesu parte hartzaile hortan, Maiderrek eta Ebak esatia eurak ezauiela prometiruko horitzia, zeurek beste proiektu bat zaukien. Bueltia eman da, hori espero dugu egitzia, esan duten moduan EAJak apostatzen daurak Iturripegaitik eta herritarrek bebai. Bueno, ez da apostatzen dozu ero ez, egin behar da. Eta ja martxan dau. Guk ez gauen esan ningun momentuan ez gauela sinisten proiektu honetan, guk esan gauen Musakolako kiroldegiak, herritar horrek esan duen bezala, izugarrizko behar gehiago daukela momentu baten. Baina, ikusi gauen, posible zala Iturripera bideratzia Musakolako kirolasko, eta holan aurreratzia Musakolako proiektuak izango dituen beharretara. Eta hori zen da gure apostua, eta momentu baten esan baldin bagauen beste bat zala, aldaketak egitea eta ikustia praktikoki eta teknikoki beste gauza bat egitea hobedala, zetik, klaro, EAJak zaukon papeletan ezala aurre proiektu bat inundik inora bez, etzan gure gaur egungo Iturripeko proiektua, Iturripeko gaur egungo proiektuak dauko sartzen dau askoz begauza gehiago eta ikusten da, izango dela auzogarentzat, aukera eta arnasgune oso garrantzitsu bat.
Bukatutzat eman behar dugu gaia, herritar batek bidalitako galderarekin eta horrela dio. Badau gauza bat galdetzie gura doula Iturripen entrenatzen jokatzen duen guraso batzuk. Noiztik aurrera ezingo daue bertan entrenau. Eta beste herri batzutara junbiko die. Irtenbide natural bat emoten dau herriko eskoletako instalazioak hobetu eta horreian leku emotiak herriko taldei. Inbertsio hori herrixen egitea kanpoko kantxak alokatzen ibili beharrien. Jarraitzen du Iturripe berria eraikitzen dauen bitartean, herriko beste kirol instalazioen ordutegia zabaltzeko asmoa badau. Eta bukatzeko, Iturripeko kantxetan bai entzun izan dutzet guraso bati baino gehiagori, ea zergatik ez dauen obra hori faseka egiten, frontoialdea bota eta eraikin berria egin eta ondoren dagoena bota eta berria egin. Zer antzungo diogu herritarroni? Atzetik aurrera, saiatu ginen obria egiten zatika, baina esan zuzkuen teknikoki ezinezkoa zala. Segurtasunaren ikuspuntutik jendea sartuta urtenetan ibiltzia leku batzutan, beste batzutan obra bat egiten ari dan bitartean, ez zala bideragarria. Dana inbizala baten. Daramagu urte bete bai beste herrixekin berbetan eta bai ikastetxeekin berbetan ez, hemen guakin bakarrik beste herri batzuetakoak bai, eta mapa alternatibo bat diseinatzen ari gara, itxita duen bitartean entrenatu ahal izateko. Eta plan guzti horretan, Mikel San Miguelek eramaten duen plan guzti honetan, posibilitate bat baita da, zelan erabili behar ditugun, gure dien instalazioak ze ordutegitan, eta azabaldu beharko dira, bai, ordutegizak. Bai, nik uste dut, herritar honek azaltzen dauena oso ondo reflejatzen dauena prozesu parte-hartzailean atera zana. Prozesu parte-hartzailean hori dokumentu hori udalak berak dauko, eta bai agertzen zen Iturripetik hastia musakolakin amaitzeko, baina bien bitartean eskoletako egunez berdinak obrak itxia. Adibidez, Erguineko herri eskolan, ero San Biato Raundin, bueno, ezberdinak ziren kasuistikak. Orduan, hor argi ikusten da, ez dago ezer. Ez dago ezer, Erguinerako ez dago ezer horretarak, beste guztietarako. Orduan, momentu enten itxingo da, Iturripe, gu elkarteekin egon gara, pixkat oso garrantzitsua dalako elkartiei entzun eta elkartietik jakin ze behar daukien, ze ez da berdina partidatarako daukien beharrak, ero entrenamentutarako daukien beharrak. Orduan, nik uste hau planifikatuta egon beharko zala, ez dakigu noiz hasiko den obra, ze berez Maiderrek esan zuzkun aurrek urtean ja zita egongo zala, eta de hecho elkartiak egon die hor inpas baten jakin gabe aurten temporada amaituko zauen ero ez. Orduan, lehen hauen bizan, ez dain, baina nik uste dut daukogula musakolaren erabilera handitzeko aukera, eta ondion denbora daukogu eskoletako eraikinak egokitzeko. Espero dugu udarako erokituta egotia, eta bereziki eta oso garrantzitsua da kirol elkartiei eurei entzutia eta euren tokizan jartzia. Ze oso zaila da ez badozu zagutzen alternatiba desente bat ematia. Beste proiektu batekin egingo dugu aurrera, Grupo San Juan auzunea berriro urbanizatzeko lanekin lotuta, ze puntutan dago gaia? Bueno, ja eginda fanzan hastien bilera bat herritxarrekin, auzokoekin, eta obra hau beharrezkoa da, eurak daukien uren saneamentua konpondu egin behar da, eta planifikatu da nola egin behar dan berrurbanizazioa eta atarte bakoitzean egin behar dien obrak. Momentu honetan herritxarren arduria da obra hori bateratu egingo dan edo ez, danok batera egiteko aukera egongo dan edo ez, udalak eskaini utzi aukeria laguntzeko eta bitartekari lanak egiteko obra hau alik eta danok batera egiteko prozesu horretan laguntzeko, zeatik, ze badau obra bat dala danona dana, Arrasateko herrixak finantziatuko dauena, hau da espaloiak handiagoak egitea, parkea irisgarria egitea, eta guzti hori, eta beste bada, atartiak bakoitzak egin behar duena bere etxe propioetan. Eta horretarako, saiatu behar garena da, obria alik eta efikazena eta azkarren egiteko aukeria euki deigun, lan horreitan batera joatia, hori da saiatu behar garena. Obra oso garrantzitsua da, eta gu guztiz adosgaz, bereziki, herritarren gandik ateratako eskaera bat dalako. Herritarrek beraiek eskatuta, prozesu parte-hartzaile bat egon zano soluzia, beraiek baita definitzeko zer nahi zauen, oin jasoko dugu definituta zer dan dauena, baina hor, Maiderzuk esan duzu ez herritarren ardura dela batera inero ez, herritarrek daukie beste ardura bat, eta da, klaro, azkenengo bileran esan zan, bakoitzak zenbat ordaindu izauen, holan, abote pronto, eta horrek ardura bat sortu daurengan, orduan, uste dut oin tokatzen jakula udal moduan, ustartzia bi obrak,
bizilagunen onduan jarri eta baitza aholkatu zelan egin daiteken, eurentzako zaiena ez dan bidea aurkitzia, orduan usteot pausuak eman behar diezela. Azkenengo bileran esan zuzenean, badauz etxe bizitza batzuk, diru asko jarri beharko daubiela beraien obra itxeko, eta usteot bilatu bideela biderik zuzenenak, biderik egokizenak bizilagunei beraiei grabozu ez izeteko, ez? Eta nik uste hor dagoela, ez bizilagunei entzun da, egon gara bizilagun batzukin, eta ardura hori bai erakutsi duzku. Jo, etorri diez, bota duzku holan, eta nik uste hori soluzioa bilatu behar dela. Da prozesu bat, euki dauela bere gora berak, baina bizilagunen gandik atera dela. Bizilagunek parte hartu daue, izugarrizko parte hartzea eukizagoen prozesu parte hartzailean. Bueno, amaieran arte bizilagunekin eskuti jutia uste dugu oso garrantzitsua dela. Udal auzoa berriro urbanizatzeko proiektua ere zeresan handia ematen ari da, kasu horretan, ze puntutan dago? Bueno, hemen egon zan baita parte hartze prozesu bat, bere momentuen udalako jendearekin, eta azkenean behar dana da, udalagoikoaren urbanizazioa aspaldi dau zintzilik, behar da zelabait ordenatzia zeintzuk dienan bertako aparkalekuak eta zeintzuk izango dien, publikoak izango dien lekuak, eta momentu honetan proiektua hor dago, idaztear dago, eta jaso dugu egoten garelako auzotarrekin, bai San Juanekoekin, bai elkartiekin, eta bai bertako bizilagunekin, pasadaztien bai eukigoen bilera batzuekin, eta ikusi behar dugu proiektu hori nola egin behar dan, eta proiektu hori martxan jartzeko dirut bat sartu dugu, eta datorren urtien egingo da. Bai, honi eman bijakona da velozidadia. Ze oso geldidoie, eta hori da errealitate bat. Oso geldidoie, eukidauelako etapa ezberdinak, baina aurrek urtean be, diru gehiago eskatu gaben sartzeko, gobernuak ez eskua eman zuzkun eta indauena da atzeratzia. Proiektua sinatu da, oindala azte bete, proiektuarekin aztia orduan. Gaz, 2026 urtean izisa eta proiektua ez da hazi orduan. Honek behar dagoena da velozidadia eman, hartu zintzoki eta aurrera eraman ze urte askotako eskaera bada, auzotarren aldetik, eta uste dut beharrezkoa dela auzo horreri irten bide bat ematia. Bueno, nik zintzotasun guztiarekin, parkatuko estazu baina proiektu hau beste asko bezala, Grupo San Juan bezala, ja egina egon behar zan gaur-gaurkoz. Mesedeetako ikastetxeari buruz galdetu nahi dizuet baita ere, La Merced izandakoaz, hori erostea aipatu da ez da, erosi zertarako, ze proposamen, ze ideia duzue eraikin horretarako? Bueno, gure ideia izan zanko jauzin batetik eta izea kooperatibak egin dauen lan izugarriaren baitan, aukera bateuen leku horretan, ikastetxe horretan, etxe bizitzara bideratutako eraikin bat egiteko. Egia da, momentu baten izeak planteatzen dauena eta guk udal gobernutik ikusten dugunaren artean badauzela ezberdintasun batzuk, orduan egiten duguna da 3 lan hildo, hasten gara jorratzen legislatura hasieratik, ezta? Eta 3 lan hildo horrek die, alde batetik, erosi leiken edo ez, ze balorazio emate jakon eraikin horrei eta erosi geiken edo ez udalak, ze udalak erosi behar du, eta bigarrena, zeinek egingo ditu etxe bizitza horreik, eta ze etxe bizitza mota edo ze dotazio habitazionala eukiko dau leku horrek, ez? Orduan, alde batetik jartzen gara kontaktuan Eusko Jaurlaritzakin, etxe bizitza sailarekin, eta beste alde batetik aldundiarekin. Orduan, alde batetik guk nahiko geukena, eta ja oso aurreratuta daukagun gai bada, zer aurreratu dugu eta negoziatu dugu erosketa, eta hori ez dago egina, baina lotuko da, datorren urtean lotuko da hasieran, eta hori jakin behar duguna da, edo hitz egin dugu ja Eusko Jaurlaritzakin eta diputazioarekin berriro ere, esateko begira eraikin edo daukagu, eta guri gustatuko jakuna da Eusko Jaurlaritzak hartzia eta etxebizitza dotazionalak egitea gazteantzako alde baten, eta diputazioak pertsona nagusientzako, ero dependentzia asko gabeko pertsonendako, etxe bizitzak, ero apartamentuak egitea beste aldean, eta gero elemento komun batzuk egitea. Eta nahiko aurreratuta dauzkagu esaten dututen bezala harreman guzti horrek, eta aurrera goiaz. Bai, hemen, maider gentzen den moduan, Grupo San Juanekin egon behar zan, udala bebai, karo 2 urte terdi pasau diez lege alditik, eta ez dauen da, ni bebai partekatzen da zurekin 2 urte terdi hauetan egin egon behar zala, hau bebai erosketa. Erosketa gu hasieratik esan dugu egin behar zala, argi zaukokun mesedetako konbentu erosin behar zala, eskola erosin behar zala, badau proiektu bat, izeak indako proiektua, gainera kolaboratzaile mordo batekin, herriratuta eta herrian barne biltzen dauela, eta nik uste dut jendia oso pozik dauela proiektu horrekin, guk guztiz bat egiten dugu. Esan duten moduan, hau egin egon behar zan.
efectivamente, 2 urte eta erdi eta gero egin egon behar zen. Posten gara, zerbait egin izena, postuko gara bereziki sinatzen danean, ja erosketa sinatzen danean, baina bai aldundiak eta bai jaurlaritzak predisposizio osua daukie, gu jaun dela urte bete eskatu gauen udalari erosteko, ze hemen barne biltzen diez alde batetik bakardadearen, nahi ez dan bakardade horri soluzio bat emateko, eta aldundia guztiz prest dau hor zerbitzua jartzeko, eta beste alde batetik etxe bizitzaren afera, ez? Hor badoiez etxe bizitza batzuk, eta horri irtenbide bat emango dugu, gogoratu behar dugu, 2 urte eta erdi goiezela, etxe bizitzaren gainean ez errestala egin, hemen badakagu beste lursoil batzu bai jaurlaritzari pasau aldila, beste ez diela pasau, orduan, proiektu honek horiek barne biltzen dago, eta uste dugu aukera ematen dauela horre aurrera itxeko. Berandu badabe posigaz, ze, ematen dugu zerbait badauela. Bai gustoko jaten apreziazio bat egitea beste erdiegi bateri, dala ez gabitzela itxen etxe bizitzaren inguruan ezer. Fanzan, 2025-2024an hasi ginen gune tentzionatuaren izendapena lortzeko lanetan, hori aurkeztuta dago, jaso dugu lehenengo konespena, eta horren barruan badauz hainbat ekimen egin behar dienak. Eta da, lehenik eta behin ikustia zenbat etxe bizitza utzik daukogun, etxe bizitza utz horreikin zer egin behar dan, dauzkagun lurrak Eusko Jaurlaritzari ematea edo ez, horretan bebai egon gara Eusko Jaurlaritzatik hasieratik legegintza hasieran, ez da egia ez gabitzela egiten ez ebez, legealdi barruan gauz, eskatu dugu Eusko Jaurlaritzari hartzeko gure lurrak alokairuzko apartamentuak egiteko ez dauelako beste modurik, diela nein horren onduen da zen lurrak, guriak dienak, esan duzko baietz, aukera dauela hori egiteko, berriz esaten dut etxe bizitza utzekin zer egin, La Merced ikastetxearekin zer egin, bagabitz eta maineran agabitz oso ritmoa handian. Izen ginen lehenetarikoak eskatu gauela gune tentzionatuaren izendapena egitea. Baina realitatea da lursailak udalarenak diena eta Merced ez dagoela erosita, ez dagoela ez erreina. Mugikortasun gaietara egin behar dugu eta hor Gorostiz auzoko igogailuekin lotuta galdera bakarra eta zehatza, noizko aurre ikusten dira? Datorren urtien proiektua aurre ikusten da egitea. Mugikortasun ordenantzari buruz ere galdetu nahi dizuet, baina kalera egin behar dugu segidan, izan ere, oinezkoen eta ibilgailuen elkarbizitza hobetzeko, arautzeko, beharrik ikusten ote duten galdetu die Eneko Azormendik Arrasatearrei. Mugikortasun arloan, azken aldixan, nabarixa da oinezkoen eta bestelako ibilgailuen adibidez patinetien arteko elkarbizitza zela bait kolokan dauela. Zela ikusten daue gaixa Arrasatearrek, benetako arazo bat da? Yo les tengo más miedo que a un nublado. Porque es que... Beldur handia diet patinetei. Oso azkar ibiltzen dira. Ez dute inguruetara begiratzen eta arriskua ikusten diot. Konponbidez zaila duela iruditzen zait, baina bidegorriak eginda daude eta agian hezkuntza falta da. Bidegorrietatik joan daitezen eta erdigunean kontu handiagoarekin ibil daitezen. Horri buruz arrisku ikusten dut. Matrikuli ipini erosau zerpa, ez da gitz. Baina kontrol lapurra pentsa bai, neure ustez, Horke askotan ontotik txiki bela hortik. Patinete batek nire lagun baten txakurra harrapatu eta kabatu egin zuen. Zer egin behar dugu horren aurrean? 3 aukera daude. Patineteak kendu, behar den moduan ibili, edo isunak jarri bata bestearen atzetik. Horretarako zaintza handia beharko litzateke. Radarrak. Arazo handiena da ibiltzen diren abiadura. Izan ere, oso azkar ibiltzen dira patineteak. Horrez gain, beste hainbat arlotan moduan, nondik ibila erautu beharko litzateke. Adibidez, espaloitik ez. Bai, batxutan gisa esan beldurra eta dana ematen da, pasatzen zara onduan eta arau batzuk edo egon beharko zian edo ikusteko nondik aldiran jun edo nondik ibili, baina ez holan edo zintokitatik ez. Patineteekin, patinete elektrikoekin dirudi dagoela arazorik handiena ez da bat egiten duzue, herritarrek esandakoekin, ezinbestekoa ikusten duzue, hori arautzea, zertan dihar duzue? Zirkulazio ordenantza kasualidadea gertatu zanean, emakume honek esaten dauena, zirkulazio ordenantza lantzen ari ginen, bukatuko da ontxe. Lantzen ari gara, ez bakarrik patinetiena, beste gauza batzuk bai. Zer jasoko du? Adibidez aldezarrian pivoteak kenduko dieta kamaraz kontrolatuko da kotxien sarrera eta irteera, zeintzuk ibili bideen bidegorrietatik, zeintzuk dauzkien lehentasuna, patinetiak zeintzuk ibili leizkien eta zeintzuk ez, hau gertatu zanean adibidez
patinetiei emun jakien udaltzainek gelditxu itxasotzien eta mutesotzien olako QR bat sortu geuena jakitzeko nundi joan behar ziren ze abiaduratan eta errespetatu behar zauen edo ez pertsonak, zetik, askotan bebai emakume honek esaten dauena bebai arrazoia dauka. Falta jaku bebai nundik nora joan, askotan bide gorritik zoiaz bizikletan eta jendea sartzen da, bizikletak ez dakigu batzuetan zeintzuk daukien lehentasuna eta zeintzuk ez, sartu bizaren edo ez errepidera, eta hori izan zen neurri bat, gertatu zanean zoritxarrez txakurtxu honena, eta hori izan zen neurri bat, eta beste bat izen zen, gelditzia, zetik patinete asko dauz trukatuta daz. Orduan hartzen daude, daukixena baino, abiadura askoz begeixe hau ez. Azkenian, 25 kilometro orduko hartu leikie, eta hauek batzutan hartzen daude, 85 eta 100 kilometro orduko. Horrek suposatzen daude bai, eta gertatu izan da, bi istripu oso larri izan ditugula, pertsonak alako abiadura baten, joateko olako ibilgailu baten, ez? Eta konfiskatuak izan die batzuk. Ontxe sartuko dugu, ordenantza barrixa, eta horrekin landuko dugu, baina kontzientzia zinua oso importantia da. Danien, ez bakarrik patinetietan. Beldurra ere aipatzen zuten, ez da herritar batzuk. Bai, lantzen zabiziela esan dau, Maiderrek, zuek egongo zineten lantzen, desde luego partekatu gurekin, ez zue partekatu ezer orain arte. Nik uste hau dala gobernu honen adibide garbiena, reaktiboak zaretela eta ez proaktiboak. Zeo zer gertau biherri zen da, jartzeko mai gainean ordenantza proposamen bat. Eta zeo zer gertatu behar izen da, gu irten gara, salatzera, guk atera dugu gaia plenuetan, baina eske zerbait gertatu arte ez da ezer egin. Porque horren ostian hasi ziren kanpainak itzen horren ostian, ez lehen hau, horren ostian, orduan, horregaitz izaten dut reaktiboa eta ez proaktiboa, arazuei aurre hartu egin behar da. Eta hau, oindara 8 hilabete, mugikortasun plan bat onartu zanean 8 hilabete ez da ezer egin orain arte. Oin mai gainean daukogu aurreko astean jasota, udal gobernuaren proposamena ordenantza horren gainean. Guk egin ditugu gure proposamena, guk sartu dugu. Lehen hau, uste dugu, proposatutako ordenantza oso malgua dela, eta izen bida, askoz ere zorrotzagoa eta askoz ere zehatzagoa, eta ez da kasu honetan. Da arazo bat, herritarrek, arazo hori, badaukie, percepzio bat badaukie eta beldur badaukie, eta nik uste dut beldur horrei irtenbide bat eman bijakola, baina eman bijako beldur hori haunditu baino lehen hau, eta nik uste dut kasu honetan atzeratu indala. Eukiko dugu, onartuko da goizen otsaileko plenuan, onartu eta gero alegazio epia gadauko, alegazioak jaso erantzun inbidiez. Maiatzera arte ez da martxan egongo, uste dut oso berandu gabezela, eta orduan bitxartian, eskatzen gauna da jarraitzia, udaltzaingoaren aldetik, ze udaltzaingoak oso lan honain daue honen gainean, eta esan behar dugu, ze beti egon diez horren gainean, baina eskatzen gauna da jarraitzia, eta segurtasun bat ematia herritxarrei, porque ikusten da eta horri ikusi da argi eta garbi, herritxarrak ez doiezela seguru kaletik, orduan, aurre hartu enbirditzagu arazuei, Maider? Bueno, noski aurre hartu behar deutzagula, baina demagogiatik eta oportunismotik aratago, Ze gauza gertatzen dienien urtetzea prentzan, bai, nik uste apur bat oportunismoa badala, ez? Osa, gauza gertatzen da, eta exigitzen dutzat gobernuari, lehen hau ez dutzazu ez egitu ez edez. Baina ordenantza hori lantzen ari zan. Eta plasuak, administratiboak dienak, zuk dakitzu, zeintzuk dien, orduan aurpegiratzea maiatzera arte ez dela egingo, hori ez da udal gobernuaren erabaki bat, hori da plazo eta epe administratiboen luzapen hori. Orduan, eskatzen dututena da eta eskertzen dutut alegazioak egitea guk egindako lanari. Aurrera egin behar dugu. Bai, baina guk oportunismoa ezin duzu esan herritarren arazo bat mai gaineratzen dugunean, hori ez da oportunismoa, hori da herritarrei entzun eta arazo bat mai gainean jartzia. Esan duzu oportunista izan garela, ez? Nik esaten dut istripua gerlitu zanean txakurtxuarena irten zineten prentzan. Baina lehen hau ja hori oportunista izetia da, hori da izetia oportunistia. Guk lehen hau mai gaineratu gauen, lehen hau plenuan, hori gertatu baino, lehen hau. Herritarrak aipatu dituzue, guk ere herritarrei parte hartzeko eskatzen diegu, animatu dira, bat baino gehiago oraingo honetan, eta ezinbestean egin behar ditugu, gurera bidalitako galderak. Maider Morraz alkateari zuzendutako galdera da, zuzenean horietako bat, eta horrela dio. Aurreko legealdian mozal ordenantzaren aurkako oposizio argia egin zenuten zuen alderditik. Ordenantzak indarrean jarraitzen du, eta duela urte batzuk genuen egoera errepresibo eta zapaltzaiera itzuli gara. PNV eta PSeren mozala indargabetu zenutela esanez ahoa bete ostean, zergatik ez duzue ordenantza indargabetu? Zergatik jarraitzen duzue kaleetatik propaganda kentzen? Zergatik jarraitzen duzue lan politikoa isunez jazartzen?
Bueno, nik uste dut espresio horneik oso exageratuak diela, ez da egia errepresioa gabitzela egiten herrian, ez da egia. Gu ez gauz ados bere momentuan egin zan Mosal ordenantzarekin, ze garbiketa ordenantza bat denean etzan garbiketa bermatu zana zan adierazpen askatasunari eta adierazpen politikoari espresamente haren kontra egiteko ordenantza bat izan zen, horregaitzik deitzen da Mosal ordenantza. Gu bagabitzela nian ordenantza horren berregituratze baten. Esan genuen ordenantza bat baino gehiago aldatuko genuela legislatura honetan, eta bat izango da garbiketa ordenantza. Garbiketa ordenantza bakarrik ez die adierazpen politikoak eta pankartak, bebai da herria mantentzia garbixa, eta nik uste dut adierazpen politikorako espazio haundixa dauela herri honetan. Espazio haundixa eta malgutasun momentu baten beharrezkoa dana, izan neikena. Baina oreka horretan, adierazpen askatasunaren eta garbitasunaren artean garrantzitsua da oreka hori mantentzia. Eta garrantzitsua bebai da jakitzea herri honetan herri bat garbi mantentzeko importantia dela ez ikintzia. Zeti garbiketa ordenantzaren oinarrixa hori da ez ikintzia. Orduen ikusi beharko dugu, ointxe pasatu gara terrazen ordenantzatik gero hitz egingo dugula. Pasatuko gara eta ordenantza birmoldatzera eta gero etorriko da garbiketa ordenantza. Esan genuen egin behar genuela eta egingo dugu. Baina, puntualizazio bat, ez da Mosal ordenantza. Eta ustot, alkate batek esatia, udal gobernu honek demokratikoki plenoan onartutako ordenantza bat, Mosal ordenantza dela, ustot lekuzkanpo dagoela guztiz da garbiketa ordenantza bat, eta inbidana da aplikatu. Ze percepzioa da herritarrena bai, ez dauela herria garbi. Orduan, egin behar dana da, aplikau ordenantza. Orain arte, malgutasun baten barruan aplikau duzuena, aplikatu. Ezki hori da percepzioa. Batzuk daukie errepresioaren pertzeptzioa eta ez dautzuk malgutasunarena. Eta horreka bat lortu behar dugu, eta lortuko dugu. Urrengo galdera, maikide guztientzako da eta horrela dio. Zer egiteko asmoa duzue urrengo urteetan, 0-6 urteko umeentzat, neguko hileotz eta euritsuetan, zerbait estalia, zerbait egiteko asmoa duzue? Eta gero dio, txikitxokoa zerbaitegatik dago ia beti utzik. Bueno, a ber, ni guraso moduan 0-6 urteko bi ume dauzkot eta partekatzen dut beharra dauela. Txikitxokoa utzik betiz daue gu erabiltzaile gara eta txikitxokoak daukon arazua da beteta egoten dela neguan gehiegi. Orduan guk eskatu gauen ondoko lokala bere ganatzia udalak haunditzeko, horren ostian bere ganatu zauen, hau batzordean aurkeztu gauen eta bitu hemen esan gauen moduan adostasunetara, heldu ginen adostasun batera eta eros izan, oin bihar dana da hori haunditu, hori bebai eskatu dugu hori bebai zabaltzia. Eta gero, bestalde batetik, denbora goiez eskatzen, kubritutako beste parke bat egotia. Gu sartu ginenean 2015an etzauen parkerik kubritzuta, 4 parke daz momentu enten kubritzuta 4 auzotan, uste dugu falta dela erdialdean bebai kubritzuta dauen beste parke bat eukitzia, eta orduan uste dugu hor egin behar dela, guk eskatu dugu urtero, ez da ezer egin orain arte, San Jaku baietz, baina ez da ezer egin kubritzeko parke horiek. Uste dugu behar dela tokixak alde batetik tapauta dazena eta beste batetik itxiak bebai, orduan uste dugu txikitxokoan ampliazioa egin behar dela ahalik eta azkarren, aurrekontuetan sartuta daz, baina egin behar da ahalik eta azkarren, eta baitxea kubritu tokiak. Eta horretaz gain ikusten jarraitu aztertzen ze behar da, zen ze 2015an ez dagoen txikitxokorik esazen kubritutako parkiak gaur egun badaz, eta egin behar gabona da beste aurrera pauso bat ematia. Maider. Bai, eskertzen dut asko galdera hau. Ze aukera ematen du azaltzeko zer egiten ari garen adin txiki, 0-6 eta 0-12 urteo bitxartera eta aratago bai. Txikitxokoa ondoko lokala ez da erosi, alokatu egin da, hori pasauzan batzordetik, eta lortu genuen alokairuan hartzea eta orain ampliazio bat egin behar da. Ze bere momentuan arazoak zauzen eta ez ziren konpondu. Egin dabe bai jarri txartelarekin sartzeko eta irtetzeko aukeria, eta hor 146.500 euroko inbertsio bat egingo da lokal horretan ampliatzeko. Hori txikitxokoari dagokionez. Gero, ludoteken gaian, ludotekak printzipioz zaukien kuota bat sala simbolikoa, baina orain ja doainak dira. Eta hemen bai gureko neukela hartzia edo asaltzia
zer egin nahi dugun Monterron jauregiarekin, hori gure legealdiko planaren ebai badago, eta horrek bebai afektau bihutzo 3 urtetik orakoen umiei. Hemen atzo bertan eukigoen bilera tekniko bat martxan jartzeko parte hartze prozesu bat, nun egongo sarien gurasuak, egongo dien aurrak eta egongo dien eragile ezberdinak, hezkuntza maila ere bai, dela gauza bat berria egin dana legislatura honetan beste gauza batzukin batera, eta hor sartu behar duguna da, olako parte hartze prozesu bat, jakitzeko zelan uztartu Monterroneko eraikina, aurrei eta nerabiei erabilitza parkia naturgune bezala proiektu horretarako. Honetaz aparte, bihar etzi daukagu aterpe bat egiteko prozesuaren hasiera Musakola auzoan, eta gero daukagu Santa Barbarako parkearen lizitazioa irten da Santa Barbarako parkea naturgune bezala eraberritzeko, obra hori, eta gero, baita ere, datorren urtean eta oso garrantzitsua, parte hartze prozesu bat edo lan bat aurrera abiatuko dugu, ikusteko biteriko zonalalde guzti horretan, zer nahi duen herriak egitea. Hau da, bertan, estalitako parke bat aurre ikusten da, etorkizunera, baina zer egin behar dan, momentu honetan gasolindegia deitzen da leku horrekin eta gure ustez oso desaprobetxatuta dauena. Orduan, hor bai joan leike aterpedun parke bat eta beste erabilerarako metruak baita ere. Posten gara entzutia, gisa da, pasau garela, udaletxetik Platonetara eta hemen berri eman duzkuzula, udaletxean eman biko zuzkuna berri, Monterronen gaineko prozesu parte hartzaia biterikoa, da lehengoko informazioa, bai baina ez duzue partekatu gurekin, orduan, espero dugu prozesu horretan gure bai gurekin bepartekatu nahi izatea. Guraso moduan parte hartuko dut, baina EAJ moduan bai. Uste dut aurrera pausuak eman diezela azkenengo urtietan, ardura bada, 0-10 urte bitarteko gurasoen artean, eta uste dut, hori, ordu badala honi bebai heltzeko, ez? Posten gara udalak ideia hori badaukogu, eta gu be parte hartzea espero dugu. San Francisco, Elizari buruz ere galdetuko dizuet, izan ere udalarena izango da urtarrietik aurrera, baina lehenengo galdetu diezaiogun herritarrei ea beraiek ze iritzi duten. Arrasateko udalak, atzian dakoten San Francisco Elizia erosiko dau 2026 hasieran. Zertarako da proposa gune hau? Zer erabilera hemen guraxako? Pues como hasta ahora, más o menos para eventos, ¿no? Para eventos musicales o para gente joven. Orain arte moduan musika emanaldietarako erabiliko nuke. Horrez gain, askotariko erabilerak izan ditzake espazio horrek. Esango nuke jende gaztearentzat eskaintza falta dela. Ez dut gauza askorik ikusten haientzat. Dantzak, marrazketa, pintura. Baile, pinturas, algo. Nik elizat, kontzertutarako, talako gauzetarako. Bai, irabaki hona pentsatzen zatzu, udalak erosi izan hau. Bai. Joño, jode, udaletxik elixi erosi, Hoi da. Eta han, kultura ekintzak eta egiteko zela ikusten duzu hori? Hori ondo. Porque eleixa moruen ez dauko zerrenik, oso zentrage honi, San Francisco, jolin, muy bien. Kultura sustatzea ondo ikusten dut. Eta horretarako leku ezin hobea da. Abesbatzendako akustika ederra du Elizak, barruraino heltzen den horietakoa. Eta horretarako leku ezin hobea da. Horrez gain, bilerak egiteko ere erabili daiteke. Se pueden hacer bastantes cosas, ¿no? Porque aquello... Gauza asko egin daitezke hor, lekua zoragarria da eta. Ekitaldi kulturalen baitan, ondo aukeratu beharko litzateke zein den behar nagusia. Un poquito, ¿no? Que es la necesidad... Zein da asmoa, Maider, zertarako ikusten duzue Eliza egoki? Gubagabitzen proiektu honen atzetik legaldia hasieratik, urte bete terdi egon gara negoziatzen erosketa, eta azkenien uste dut oso berri hona da herriarentzako. Alde batetik dauko Elizia, beste alde batetik dauko atzekaldian 2 etxebizitza, eta gure asmoa da, etxebizitzak udaleko etxebizitza parkera eta emergentzia sozialera bideratzea, ze parke gutxi dauko, herrixak eta behar ditugu etxiak, Elixak barkatu udalak, eta behar ditugu etxiak, eta ampliazio hori hona da. Bestalde, hil eta zibilak egiteko leku bat, aspaldi demandatzen zen zerbitzu bada, ze aldai ez da leku duina, eta horren alde egiten dugu, eta gero noski joango da kulturara bideratuta. Bai, nik uste dut oso berri hona dela, esan behar dugu, eta herritarrak horrela ikusten daue, oso ondo datorre edosketa hau.
gobernuak berak esan zauen, herriratze bat dala Elizarena, herriratzea danez nik uste herritarri eman bijakiela hitza zer ere abilera daukien. Guk proposatuko dugu prozesu parte hartzaile bat bizatitan manatuta, herritar talde batek proposamenak mahai gaineratzeko eta gero herritar guztiek erabakitzeko zertara bideratu tutoritzape gabe udaren artik uste dut herriratzea bada herritarrek aukeratu bidauiela. Zabalik, edo zer gauzetarako? Emakume txokoa. Beharrezko ikusten duzue emakume txokoa toki aldatzea, nora, noizko izatekotan? Bueno, emakume txokoaren aldaketa, leku aldaketa aspaldi bueltaka dabilen asunto bada. Eta, bueno, nortu dugu erabakitzea nora joango da tren geltoki zaharrera. Eta bertan lanian ari gara, hori bebai berriz esaten dut gure legealdi planean dago, apur bat errepikatu itxenaz daula gure legealdi planean, baina emuten dago esabitzela ezer egiten, baina gero agerian dau baietz, eta orduen bai joango da tren geltoki zaharrera. Guk nahi duguna da salto kualitatibo bat ematea feminismoan, aspaldi dagoena geldituta, eta horretarako beharrezkoa izango da zentruan izatea, irisgarria izatea, eta hor dauen osasun atmosfera horretan, barneratzea eta udaltzaingoaren onduan, importantia dalako, udaltzaingoaren onduan egotia bebai momentu baten hartatzen dien emakumeak, aradoia. Noizko? Datorren urtien proiektua. Guk, bai, ados ikusten dugu leku aldaketa egon behar dela, bere garaian ni berdintasuneko zinegotzen nintzenean mai gaineratu nagoen baitxar aldeko aldaketa hori, toki ezberdinak proposatu genituen, esan ikusi, ematen dugu badagoela toki definitibo bat, ados gaz, bertara bideratzearekin, salto kualitatibo bat esan duzu Maider, salto kualitatibo aurrekontuak bai itzen da, eta berdintasunaren 0,7 da, eta guk itxi gauen 1,23an orduan, klaro, gutxitu bada bere pixua salto kualitatibo itxia bai zaila da. Ez bakarrik tokiekin, ez bakarrik eraikinarekin baizik eta diruarekin baita. Ez, baina salto kualitatiboak ez die beti diruakin itzen, Salto kualitatiboa da adibidez egitea LGTBIQ+eko diagnostiko bat herrian. Ez da lain garestia, baina da oso importantia. Edo adibidez egitea osasun mentalaren plana herrixen. Horrek, inoala inbeste diru ez dauko ostetan, eta horrek ekartzen dauen ekintza planak ekarriko daue salto kualitatiboa. Orduan, gauza asko inleizke diru gutxikin. Eta horrek adibidez die proiektu batzuk inoiz ez dianakin herri honetan. Eta hor, nahiko nuke indargune handixa jartzia. Zaitik eraikinetatik aparte, guk zabaldu ditugu atiak beste hainbat eta hainbat proiektu sozialetara eta oso importantiak dienak. Bakardadearena baita adibidez, baiara mailan egin duguna, baina bakardadea, osasun mentala, LGTBI politikak, horrek oso garrantzitsuak dira bestiak beste, gure herrixa erueteko dagokizon lekura. Eta ez da beste hainbeste, ez da euki behar segatik euki behar hainbestelako reflejua aurreko. Baina ekintza plan hori aurrera eramateko dirua beharko da, eta seguratzen duzu 0,7ko pixuarekin ezingo dara eraman guk eskatzen gauena da, salto kualitatiboa bai, ekintza plan horiek bai, horretarako diru sorretu. Azken sartu irten egin behar dugu, Arrasateko kaleetatik izan ere saioaren azken txanpara iritsi gara. 2023ko ekainean hasi zen martxan gaur egongo udalbatza, urte eta erdi pasaudan honetan, herritarrek zela baloratzen daue politikarixen jarduna? Ez da, horri buruz, ni Arrasaten nahiko ondo funtzionetan daula betzetan dute. Neure etxixera, baina ez da. Oso ondo. Hombre, mejorar siempre. Beti dago zer hobetu, eta badira hainbat arlo hobetzeko, baina oro har oso ondo ikusten dut herria. Fenomenal. Personalmente no la conozco, pero me parece que... Pertsonalki alkatea ez dut ezagutzen, baina iruditzen zait lan ona egiten ari dela. Ikusten ari naizena gustatzen zait, eta ez da lausengatzeagatik. Alderdi politikoa baino gehiago pertsonari begiratzen diot nik. Botoa ematen diegu herriari laguntzeko, herritarren zerbitzura egoteko. Para que sirvan a la gente. El pueblo está bastante bien, bastante mejor. Herria nahiko ondo dagoela iruditzen zait, hobetuta, oraindik gauza batzuk behar dituen arren. Hori bai, gabonak iristear diren honetan, argi gutxi ikusten ditut herrian, postasun apur bat falta zaio. Nafarroa etorbidean adibidez, argi gutxi daude, eta joan etorri handia du. Porque hay alguna calle que tiene 3 y en esa ninguna. Minutu bana, eman behar dizuet, izan horrentzundakoa komentatzeko edo aurrera begira, dituztuen asmoak aurreratzeko edo azpimarratzeko, Ander, zurekin hasiko. Bai, esan dauen moduan, beti dauzo betzeko gauzak eta beti dauzo aurrera itxeko gauzak, egisa da 2015 urtetik aurrera velozidadia hartu zauela Arrasatek eta ikusten diez eraldak eta asko, ikusi dugu Eko Bulebarra bera, eta eman diez aurrera pauso asko, beti dauzo betzeko, eta hemendik aurrera agintaldia amaitu bainoren hauzei, hitzetatik egintzetara pasau gara, ezin gara hitzetan geratzen,
geratu, ezin gara planetan bakarrik geratu ez. Inbidiez proiektuak, udalagoiko proiektuak, Gorostizakua, Iturripekua, errealitate izetia nahi dugu, errealitate papel batetik errealitatera bideratzea, baina horretaz gain nahi dugu beste proiektu batzuk bebai aurrera eramatia. Eta esan duten moduan, ostegun hontako gobernu juntara doie bertan behera geratzea Amaiantzokiko proiektua. Ez, Amaiantzokia aurrera eraman behar da, ezin da nahi zen da ostegun hontan bertan behera geratzea proiektu hori. Ero Musakolako proiektua hartu inbiar da, baina hartu bida oin. Ero autobus geltokia ezin dugu 2030 urtera arte itxoin eta dausen situazioan egotiak jendia. Uste dugu horrek be, barneratu bidiela eta zoritxarrez onartutako aurrekontuak horrek blokeau behar dituzte. Orduan eskatzen gauena da hitzetatik ekintzetara eta proiektu horre bai eramateko. Bueno, berriz esaten dut Amaiantzokiko proiektua bertan bera ez da gelditzen. Hori be da titular bat, ez da nagusti segizkoa, baina zentratu behar naz, azkeneko minutua da ez? Hori da. Bueno, nik uste dut, azkenian, importantia dela lan egitea ilusioaz eta itxaropenarekin. Eta gu horretan gabitzatiak zabaltzen gauza askori, gu ez gauz inpazian eta hori agerixen dau, 81 milioiko aurrekontua daukan herri bat ez dau geldi. Eta zorionez, eta hor bat natorranderrekin hitzetatik ekintzetara pasatzen ari gara, eta datorren urtean ikusiko dira aldaketa asko. Eta eskerrak emun nahi dotziet eragilei, eukidobiela gure gobernuarekiko izugarrizko harreria, eta beraie gabe gauza asko ezingo geukelako egin, ez? Kirol klubak dienak edo kulturarekin zerikusisa daukienak, ez? Proiektu berriak garatzen ari gara, ate asko zabaltzen ari gara, esan duten bezala, inoiz ikutu ez diren gaiei, etorkizuna oso importantea da, etorkizuna komunitatearekin batera egitea oso importantea da. Guk, pertsona horrek esan dauen bezala gauz laguntzeko, gauz herritxarrei laguntzeko, eta guk dakigunetik, eta euren dirua dana, inbertitzeko herrixen. Eta uste dut bizikalitatea hobetzea dela importantia, biziposa galdu barik. Gustau jatzen dozuna, hitzetatik ekintzetara pasatzea. Ander Garai, EAJaren bozera maila Arrasateko udalbatzan, Maider Morraz, Arrasateko alkatea, eskerrik asko bioi, gaur gurean izateagatik. Arrasaten eta berdin gainontzeko herrietan egindako saio guztietan ere, udaletan ordezkaritza duten alderdi guztiei, bidali diegu gonbidapena goienatik, saioaren hasieran aipatzen genizuen bezala. Batzuk, uku egin diote eta beraz, eskerrik asko, parte hartutako udal ordezkari guztiei. Eta bereziki alkateei, eskertzen diegu, saio guztietara, herriz-herri saio guztietara etorri izana aurreko agintaldietan gertatu ez den bezala. Eta zuei ere ikusentzuleak nola ez, eskerrik asko galderak bidaltzeagatik, gure kamera aurrean hitz egitera ausartzeagatik, edo beste barik gu jarraitzeagatik, ondo izan.